Gernika Lumoko udalak antolatutako Letren Etxea liburutegi biltaria Lurgorrira, Santa Luziara ere heldu da. Gogoratu, ume eta gazteengan irakurzaletasunaren grina piztea duela helburu ekimenak eta Gernika Lumoko erdigunean hasi ostean, auzo bakoitzean bi astez egongo da Letren Etxe ibiltaria. Udaletik nabarmendu dute, jolasen bidez gazteak irakurketara hurbiltzeko proiektu polit eta egokia dela liburutegi ibiltaria. Bertan, liburu, komiki, egunkari zein aldizkariak daude irakurtzeko eta jolasteko eta irakurketarako mai eta jesarlekuak. Ordutegia goizeko 10etatik eguerdiko ordu bat erdietara, arratsaldez 4 erdietatik 8etara. Ez dago beraz aitzakiarik udan, kanpokaldean, irakurketarekin ez gozatzeko.